Bizilagunak ematen digun aukera baita ere da familien aniztasun hori ere ikusteko. Azken finean guk familiez hitz egiten dugu, baino pixka bada formatoa, azken finean etxean egiten den zeo zer da. Bertako eta kanpotik etorritako familia bat elkartu igande batean bazkaltzera. Helburua zein da? Elkar ezagutu, normalean eta eguneroko bizitzan espazioak konpartitzen ez ditugun jendeak elkarrekin jarri. Azken finean da bazkaltzea gelditu eta 2 ordu, 3 ordu pasatu eta horrek ematen duena, ez? Esan nahi dut oso konpromezu bajua eskatzen duen ekintza bada. Gutxi eskatuta asko eman dezake, niri hori importantea iruditzen zait. Bizilagunakek, aldameneko familiak ematen du aukera baita ere, gure gizartean gauden persona askok positiboan lan egin nahi degunak inmigrazioari buruz, aniztasunari buruz, aukera hori ematen dugu, espazio hori ematen dugu zeozer positiboan eta beste begirada bat emateko eta beste irudi bat emateko eta ikusarazteko jendea hemen ere bagaudela eta asko garela, hori elkarbizitzaren alde eta balore positibo horien alde gaudenak, ez? Eta azken finean aktibatzeko aukera ematen digu nolabait. Iaz 22, aurten ere ja izen eman da badikeu iazko erdiak edo horrela, batzuk errepikatzen dutenak da besteak berriak eta beste batzukin kontaktuan gabiltza, orduan espero dugu iazko familiko purua behintzat parte hartzea. Azaroak 29an Donostiako Victoria Eugenia antzokian elkartuko gea, egiten da festa moduko bat, pixka bat, elkar banatzeko ez, eta ikusteko ez gaudela bakarrik ez, kontrako iritziak hor daude. Salea Galtzeneko Migrazio Sailetik sustatu nahi dugun gauzetako bada, eta horregaitik bat egiten dugu sosarrazakerian ekimenakin, eta animatu parte hartzera, beste astebete edo inguru izango dugu familiak jasotzeko. Lana normalen izaten da familiak ezagutzea eta pixkat jakitea, pixkat detaile hori ez, janariare buruz, nolakoa die familiak, pixkat batek beste buruz gutxi informazio hori daukate antolatzeko ez, gaia oso interesgarriak ateratzen dira, normalean alde bitikan daukate interesa hori ez, kulturari buruz, ala hango herriari buruz, ala hemengo janari buruz, beti gaia hori normalak eta tipikoak ateratzen dira mai normalan, han ere, ni egon nintzen familiekin gertatzen da hori, jarraitzen dute urtean zehar, ala beste egun batian voltatzen dute baskaria hori, juten dira beste etxera, eta harremana urtean zehar jarraitzen du. Gero gezurra etxe batean gaudenez, sortzen den harreman gertukoa, ez? Ezagutzez dian bi familian artean, errespetuz eta interes horrekin, nolabait, konversazioak hor doaz, ez? Eta naturaltasun guztiz ematen den bazkari bat izaten da.